Zein da duzuen instrumentua? Gitarra zenbat soka ditu? 6. Ia, kontatu, nola dakizuen? Oso ondo. Zelan deitzen da gitarraren sokak jartzen dugun tokian? Ia, pistatxo bat, trastea. Oso ondo. Eta gitarraren beko aldeari nola deitzen jako? Gorputza. Eta zer dago gitarraren erdian? Zuloa. Zertarako? Oso ondo. Ze instrumentu daukazue? Gitarra elektrikoa. Eta gitarra elektrikoa zenbat soka ditu? 6. Kontatu? Zelan deitzen jako sokak doan tokiari? Trastea. Eta gitarraren beko zatiari nola deitzen diogu? Gorputza. Eta gitarra elektrikoa soinua ateratzeko zer gertatzen da? Kablea. Eta kablea nola doa? Bafleara doa, bai? Oso ondo! Ia, zein da zue daukazuen instrumentua? Ukelelea. Ukelelea zenbat soka ditu? Kontatu. Oso ondo. Eta sokak doazen tokia nola deitzen da? Trastea. Bale, eta zera deitzen da ukelelearen beko zatiari? Gorputza. Eta ukelelea nondik ateratzen dau soinua? Zein da joko zuen instrumentua? Pianoa. Bale, pianoa zerekin jotzen da? Eskuarekin. Eta zer emoten dio zuek kolpe? Teklarekin. Eta piano handietan zer dago barruan? Solo asko. Baina gure pianoa nolakoa da? Elektrikoa. Eta zer behar du?